Kaixo, jaun Andreok, zer moduz, hementxe, oraintxe bertan, Astor Piazzolaren Invierno Porteño zuentzako, bani joa. Eta orain, pieza bera, pianoerekin, bideoan, zuentzako. Ai, ama, hoi da, hoi artista. Segurazki behare txirulakin hasiko zanian txikitan, eharra komerik. Haure, traketze izango zan. Beno, traketz itxuraik ez daka honek, honek segurure txirulakin eharki joko zula gaztetan. Kaixo launak eta Inazio Arakistain jauna, ongetorri. Kaixo. Zer moduz? Eskerrik asko. Eskerrik asko, hiri etortzeagatikan. Ige txikitan, iakudanok bezala txirulakin hasi alitzan, musika ikasten. Bai, Eskolako ikasgaitako bazan, da hortxe txirulakin betiko katxagorriaren kantua, eta beste melodia batzuk, eta bai, hortxe. Nire hori, bai. Pintxo, ni pintxo usteat ikasin niala aurrena. Bai, hauetako bat. Bueno, eta gero piano jotzen hasitzan. Bai, gero 7-8 urtekin, azpetiko musika eskolan, eta pianoakin. Hasieran bateria jotzekotan, zenera eta jotzezun bateria eta bar, eta nire txan esan unin bateria ikasi behar, soatu inaltzea, bizi launak eta beste eta gazkena ez dakin nola, beste lagun batzuk piano hartu behar zutela, eta pianoakin. Eta piano genitzutan, eta hoi txikilak gatu zitzaizun, porque gero organoakin hasitzan, eta ez txikilak nabaizik, eta Elizako organo handi hoietako akin ez da? Bullo, zeba azpeitiara bakizu, pixka, bilbotak, eta esan genuen, venga, handira joango beha, eta han Jose Luis Frantzesena azpeitian bazan bandako zuzendaria, eta beha organista izan dakua, eta bar, eta beste, eta oran probatzeko. Beha jubilatu zala, eta nahi zula klaseak ematea. Beha zala, garaiko organistak aztena, eta zarren hau da, bakarra. Guazen egitea organo eskola bat, eta pianoko ikaste batzu izan ziduten probatzeko. Eta gusto hartu, bakizu, Elizan sartu da horrelako, izugarrizko... Olako katxarroa, eta olako potentzia, azkenan gusto hartu, eta azkenan biekin, piano eta organoa. Eta rapatu, eta postuak, endu jo guain beha, guain ibakarri gala, guain zarren eta gaztena. Ez, beste batzuk baude, hori, bere eskola hortatik pasatako batzuk, eta egia zan, hori, bertan azpeitian askoitean, da balgo de gazte batzuk, jotzen jarraitze dutenak, eta baita Jose Luis beak jarraitze du, lau eta bi urtekin, baina jarraitze du klaseak ematen. Launak, hemen txedakau, piano jole eta organo jole artista utza, zukaldene artista alaiz. Bueno, hor pixkat, ikesin behar. Bai, Bueno, moldatuko gaitu gaur bion artean, ikusiko zu oso pizza berezi ingo deu, oinarria patatakin, edateko ere garagardo gurina ingo deu, ikusiko zu Harry Potterrek edatezu edarria. Berezila, eta aldi berian, ondo pasa, eta nik pixkateak usteaten zukaldean, bale? Noski. Iklan gehiokiko nahi, osea, pianoa jotzen ikarak ustean. Bueno, Ignacio eta launak flankujen pizza ingo deu, dala alemanak iteguen pizza. Normalien ogiak initegu, azpinan itegu ogiola gizan batekin, baina gaur patatakin ingo deu, guendik eta bereziagoa. Eta ikusiko zuen, gaurko errezeta iteko ingo deuna da, lehen da bizi patatak egosi. Mikroondasen egosiko ditugu, vale? Filmakin bildu, 12 minutu sartu, atea, ingo deuna da, azalak endu, eta bertan, arrautza botako deu, gazta pusketetan inda, gatzan puntu emango jau, dana txikituko deu, ontzi baten jarriko deu, eta lehen da bizi pixka laberatu ingo deu. Kolore pixka tartzeunean atea, eta hor gainen ingo deuna da hemen gazta krema dakau tipula gorrina, baita ere udariak, urdai azpiko egozila, eta hauntzan gazta. Ingo deuna da, hau, olioakin pixka bigundu, hoi botako deu gainen tomate izango galitz bezala. Gio ingo deuna da, tipula gorrila julianan jarrita. Gio baita ere udare puxketak, gazta puxketak, urdai azpiko egozila, eta beste golpe bat emango jo labian bukatzeko. Bixigarriak. Bixigarria, noski baiet. Eta hoi izango gaurko pizza berezi hau. Eta gero hemen, edari berezi hau iteko garagardo gurina, ingo deuna da, lehen da bizi gurina, lapikuan R. R horrek ze ditu jo?
nuizet deitza, esate jo, erreitezu, eta ateatze zaio, urran ikutua. Piskat iten dugu frutu lerron ikutu hori ateatze jo, eta hori atatzen dionian, botatzen dio. Esnia eta esne gaina, eta hori aberazten dugu, hemen dakau. Vainillan esentzia, dakau intxaur muskatua, kanela eta karamelua. Horrekin goxatuko dugu. Eta ingo deuna da, intxaur muskatu ez kanela eta karamelo pixkat aparte utzi, zeatikan gero hori ontziratzen deun garaian, gainean jarriko jau esne gaina arrotuta, azukra pixkatekin, eta esne gaina horrei botako jau kanela pixkat eta karamelo pixkat. Azkeneko ikutu emateko. Bueno, eta hau esan da lanian jarri bergea. Bale, lanian jartzeko, behitu. Nik patata bilduko ditu filmakin eta egostea sartuko ditut. Bale. Azteko eta behin, eta beste alde batetik bitu. Hau dana laukitxotan inberdiak. Bale, oso ondo. Aixo, behitu, nabek, banaka jumerren, binaka gola hartzeituk, gutxo gara bera hola xe. Bale. Hola iteituk, danak, eta gero hauek ere bai hola. Daditotan, bale? Oso ondo. Gio askatuko eskila hornazteko patatakin batea, bale? Oso ondo. Bueno, eta hau esan da, lanian jarriko gara, baina lehen da bizi, ikusi jau hiri pianua gotzen, organuan eri jau ikusi gotzen da bideo polit bazekau eta hori ikustea jungoetu. Guazen bertara. Ama, labana ondo moitzen baino, judakak ikartia hori organua gotzeko, Labana baino eskua hoeto, teklatuan. Hoi, nola ikasteka? Hori ez tegegun bat ite beste ikasten, ez da? Hor lan asko ziokatzetik. Hori, disiplina eta hori, azkenean, deportean bezala, ez da? Entrenamentuak, gure entrenamentuak, hori, ikastea eta txikitatik hasi eta pixkanaka. Ariketekin, da beste, eta... Hoi adibidez, esatean bezala, zuzenian futbolian ezin hasi ikasten, aurrenak horrek hasi barrak egiten, ez da? Exactamente. Eta organo katxarroi hartzeko, lehen da bizi, oinarria ikasteko garrantzitsua pianua, txirula, zerrekin hasteaiz? Bai, hombre, importanteena pianoa, ze azkenean, Vale. Esan behar da, diferente diala, pianoa eta organoa, ze jendeak esate, ostra, organoa eta pianoa, eta, biak teklak izan dituzte, txuri beltza, eta, antzeo parecido, eta, ez. Egia esan nahiko desberdina, ze organoan hankak jokatze dute, teklatua dago hankatan, eta horrek funtzioa beste teklatu bat bezala, ez da? Eta doan, hasieran pianoa importantea, eskuena kontrolatzeko, eta gero organoan psikomotrizidadea pixkat gehiago landu behar, azkenean pedalakin eta beste, eta gero teklatua bera ere gogortasuna eta desberdina, azkenean organoak izatea instrumentu aintzinakoak eta komplejuak, ez da? Hor barillak eta bar, eta... Eta horra adibidez, pixkat jaio inbiarraiz, hau ikasi alda, bat izaten mundu guztia izaten, bizi dotan nahi izateakak. Nik batzutan kezkasekat. Osa, ni nahi nian ez zindiat izan, Arri jazotalia ezingo nian izan, adibidez. Ulertzek, osea, pixkat euki, belarri pixkat euki berko, ez da? Bueno, erregia, dana ikasteala, eta gero hori, beti da hola, kombinaketa bat, nik uste talentua eta lana. Azkenean danean bezala. Nik uste talentu baino gehiago interesa hasiera baten, ez da? Gau pixkat, behintzat kuriosidadea, zekero baitaren mantentzeko ikasketa maila hori, ez dira beti momentu gozoa, baita momentu gaziak ere badaude, eta hor eusteko, euki barrezu barruan horrelako gogo bat, nahi bat, zerbait, behintzat. Aurrera segitzeko. Ba, esatik, batzutan ikaste jau, eta ni hori asko gertatu zaitek, askotan ikastek, pixkat ikaste, eta gero aspertu itea, eta ekin inberdiak bizitotan horreño iristeko, ekin, ez da? Bai, askotan prozesu luzeak, eta orduan, hori, momentu batzutan ez diana gozo gozuak, esanin, iritsiko naiz, elmugara, iritsiko naiz nahetena jotzea, interpretatzea, askotan piezak ez da, esatezu, ostra, igual pieza zail bat, eta honekin hasi behar dut, eta gau, hasieratik ez zaizu pieza hori ateako, igual beharko dituzu 6 hilabete, eta pixkanaga, prozesu hortan, eta iristezea azkenean xe hori da. Lasai hartu, eta denboakin iztituk, ez da? Bueno, eta hau guztia, zu esan dezu hasi zinala eskolan, zerrekin hasi zinan, zehazki, zintzen eskolako musika klasian ez tek nahikoa, ez tekit, musikan apuntatu ditzala, bai, musika eskolan, bai. Hasieratik musika eskolan, azpeitin, joan den txieta musika eskolan, eta gero handik Donostira, kontserbatoriora, gero handik musikenera, goi maila egitea, erabakin unean pixkat bizimodua ontara dedikatzea, horre, ikasketa nagusia musikenen egin dituen hemen Donostian. Vale. Eta gero handiken Bienara ere bai, masterra egitera, eta hortxe.
irakasle ezberdinak eta hori, beti... Hori ere garrantzitsu izango, hemen abidez sukaldaritzakin gertatzean bezala, ez da? Hemen ikasten deula eta zoz ikasi, baina gero beti atzerrira jun, beste lekuta jun, eta hor garrantzitsua izateke, ez da? Bestela hemengoak gelitzia ez da? Ez netzako fundamentala. Nik ja musikene bukatu nunean, garbi neukan, hori, nahi nula behintzat zehatzea. Europako, hori, markoa ikustea, eta ze goste zan, eta bar, eta, Bienako aukera atea zan, ezagutu nunango irakasle bat, eta bar, da behakin tratu hain, betikoa, gu bialtzezkio normala bideo batzuk, eta, zuk nola jotzezun berak ikusteko, esan zian, bai, etorri eta animatu ezagutzera, eta hemen proba egitera, eta holaxe joan itzan bienara, eta antxe, musikaren hiri handietako bat, Europan. Ze, ona, eta ze mantzinen, bekaen bate oso-osola, ze animazek iatik kalifikazio gorenak inbukatu, bala, hemengo ikasketa, ez da? Bai, bueno, gero, egia da, hor mundu zea dela, bekena eta bar, nik egia esan, neuk egin un bidea Bienakoa, gero egia Bienan adibidez ikasketak doain dira. Doain du gara estantzia eta bar, baina hango zeak, unibertsitatea doainik izatea. Eta aukera izan un joateko, eta ahi esan, hortxe, naiz 2 urte terdi. Eta adibidez, nik hemen bukatu guan ikasketak nota haundilenakin, nola izaten dekori, nola dekori? Nik gehatu nituan ongi oso ongi, bikain, da... Eta nahiko baldi bazan geski. Nahikoa ondo, nahikoa. Nola bukatzen dekori? Zenbat urteko ikasketa dituk hemenen... Zeran da, nola puntuatzen dira hori? Hemen, gaur egun dia, goimaiako ikasketak beste osein lizentziatura bezala, 4 urte. Hemen Donostia musikenen, beste estatuko, beste osein eskola, goimaiako musika eskolatan. Eta, hoxe, gero, segun zure repertorean arabera, gero asinatura ezberdinak izatea, musikaren historia, akustika, eta beste, eta gambera musikare bai, horra zinitzani zeakin peio irigoia. Zer dekori ze aski, a ber? Gambera musika da, beste norbaitekin jotzea, beste musikari ematekin, bikotean, edo trioa, laukotea. Osea, instrumentot desberdinak, ensemble tipoa, hori da. Eta hor ere baita ere badaude asinatura batzuk, eta hortxe. Beste osein zeatan bezala. Eta ze notakin bukatuan, amarra o ze notakin bukatuan? Bai, bere gaian. Arziaten amarra, bai, bueno. Azkenan gure zeanen notaren apiskat da subjetiboa. Azkenan, nork esango izu hobeto indezun geskiago esan, azkenean jotzeko modua eta, bueno... Bueno, belarria ona, eta doinua ondo eaman, ez da? Oida, baina ez da la zifra kontua, matematika azterketa baten bezala... Ja, baina hor zeiten dek adibidez, azterketa zerdek, gitarra gote, txirula gote, beste instrumentu gehiena gote txikirekena nota hobena, o nola puntuatzen hori? Got talent estilua. Got talent hori da. Ez, kasuan da, hori zuk ikasten aizan instrumentuan, amaieran, 4 urtera, prestatu gara zu resitalo bat orduetekoa edo. Vale. Pieza hola, gorenekin eta ejekuzio teknikoki komplexua diren piezekin. Da hor ordueteko zea bat, eskaini behar dezut, eta gero horren arabera otea epaimai bat, normalean 5 musikari izaten dira, batzuk etxekoak, eskolakoa bertakoa, da bestatzuk kanpotik etorritakoak. Bai, egera egitze dute, entzun da gero, zure ordubeteko kontzertua, berzemateko... Osea, epaimaia beha egituko orduan, kanpotik etortituko hori. Kanpotik, etxeko batzuk ere bai, Vale, ondo. Bueno, zemo, Joseba, oso ondo aiaiz. Ezin jo nik egin ditena ebetuzak, hemen esan diade, gazta krematuan itxekan, baina pixkatintzio xamurtu, olio virginakin, eta piperra utza botazik, oide, goxatuit, eta hau gio, tomate bezala berdiko du, patetan gainean. Oso ondo. Vale, eta hemen gazta ia txikitutakak, mikronda zentzekau patata egozten, oso ondo. Hemen nik gainau prestatzen hau gio, patatan gainen jartzeko, eta ingo duena bitarten, erreportai bat ikustea, jungo ditu, bale? Ederto. Kusiko zuen, zehazki jungo gea, elika eskola, eta bertan, zein goigue, eak utzi, zer nola, eta noiz jan berdian gauzak. Oazen ikastea. Eguerdian denoi, Jone naiz, aurreko programatik ezagutuko nauzue, eta gaur elika eskolan gaude, hemen Hondarribian. Eta bueno, gaur gai berri batekin nator, espero detena, oso interesgarria suertatuko zaizuela. Bueno, gaur itzengo detena da, elikagai bakoitza edo elikagai talde bakoitza, zen maiztasunekin kontsumitu beharko genukeen astean zehar edo egunean zehar, pixkat asteko elikadura planifikazio hori errazteko edo laguntzeko.
Hasiko naiz pixkat egunerokotasunean kontsumitu behar ditugun hoiekin, bai? Denok dakigu, barazki eta fruta kontsumitu behar ditugula, baina batzutan maiztasuna aipatze deunean, jendeak eskuak eramate ditu burura, ez? Ostra, nik uste nun gutxiago kontsumituta nahikoa zala, ez? Pentsatu behar deuna da, barazki eta frutan kontsumoa 5 behatz hauekin kontatu behar dela, minimo hartuta. Hortan sartze dira, 2 barazki errazio, bazkari eta faritan bat, eta aparte 3 fruta pieza minimo, bale? Minimo ataz hitz egiten nahi gehiago kontsumitze badeu, arazoik ez litzateke ongo. Eta frutan artean, berdina da naranja oso bat jan edo laranja zukoa jan, ez? Zen norbaitek esan dezake, jo, nik 3 fruta pieza jate ditut, 3 laranjako zuku bat itetelako. Ez da berdina eta ez litzateke izango, aukera nutritiboena egunerokotasunean kontsumitzeko, ez? Zergatik, laranja oso batek bere osotasunean hartuta kontsumitze deunean bere zuntza mantentze dulako, baina zukuan egite deun momentuan, zuntz hori puskatze dalako eta gure organismoak azukre moduan bilakatze dulako edo metabolizatze dulako. Ez litzateke berdina izango, ez nutritibo aldetik, ez da asetasun aldetik ere. Zein izango da beste egunerokotasunean kontsumitu beharreko elikagai talde bat, karbohidrato iturriak. Adibidez, arroza izan daiteke, ez? Arroza, tuberkuluak, patata, boniatoa, yuka, edo pasta, edo gila. Osasun arazoik izan gabe, bertsio integralian izango liateke aukera egokienak, bai? Eta errestasunea jotze baldin badeu, bizkat planifikazio hortan, horrelako basituak ere erabilditzakegu, bai? Ez dakau 40 minutu arroza sukaldatzen egon beharrikan, holako aukerak ere, gaur egun eskuragarri dazkau eta erabilditzakegu praktikotasun hortarako. Bueno, eta arroza edo zereal eta tuberkuluekin batera, ipatu gure gizartean oso kriminalizatuta daudela dieta kulturatik datozen ideiengatik, eta berez karbohidrato iturriak egunerokotasunean behar ditugula gure energia iturri garrantzitsuena dialako. Orduan, jardura fisiko gehiago ite baldin badezu, kantitate eta proportzio gehiagotan beharko dituzu, baino edozein pertsonak behar ditu egunero. Beste elikagai talde bat, egunerokotasunean kontsumitu beharko genukena, gantz iturri ezberdinak, bai? Sukaldean erabiltze deun, olio virgin extra hori, ez? Zoragarria dana, egunero kontsumitu beharko genuke, bai? Bestalde adibidez, fruitu lehorrak, ez? Hemen dazkau intxaurrak, omega 3 aberatsak dian fruitu lehorrak dialako, baina beste fruitu lehorrak ere izan daitezke, formatu naturalian. Bikain Jone eta eskerrik askotan teoria jakite jau, baina gero praktikan despistatute gaituko, ez da? Bai, hori da. Garrantzitsua praktika jakite baita ere. Gero praktika aurre egiteko eta hobetu egiteko, esango egu nola planifikatu hastia, eta horrekin buru belarri jartzea dituken aurtengo urtean. Venga, mila esker Jone, eta gero arte. Hemen patatak egosi zaizkigu, eta inberizkeunadek zuritu, eta boltxo bat egota garritu, bale? Bale. Beitu, Oankotu zego nahi epela zeudek ez erratzeko, baina, errezizikitzeko nahi baek, erditik mostek. Tartetiken eta gero. Ateatzeituk, ikusi ja nola egosita dauden. Iten dioke honekin, puntakin hemendik atzea, ganegatea, puntxa beltu guztik, eta bol batea botako izkiago, bale? Oso ondo. Venga, iretzako lana, ingoetena da hemen lapiko batea, bale? Gurin hori erretzeko eta urran ikutu hori ateatzeko, eta bagiztak txerreke txarka. Bueno, esan. Kontatu iguke bai, Inazio, zer egin gozatzen deke jo? Pianoa jotzen o organoa jotzen? Ni uste sensazio desberdinak eman berdizkikela, ez da? Horretik, nertzat dia biak komplementarioak, ez da? Azkenean, pianoak eskaintzezkizu aukera batzuk, eta repertorio bat jotzeko aukera bat, eta organoa beste batzuk. Baina organoakin ezingo guan jo repertorio hori, desberdina izango guan? Batzutan bai, batzutan ez. Zeratikan, ze desberdintasun, nun topatzea hau desberdintasun handiena? Adibidez, pianoan soinua gehiago lotzeko aukera da hola, esan nahi da, azkenean, azteko pianoa da arizko instrumentu bat. Hau da, ariak kolpekatu egiten du martilloak, eta organoa da aizezko instrumentu bat. Hau da, airearekin, tutuetatik ateatzea soinua. Orduan, ja, hortik hasita, baina fizikoki izango du, ezberdina da. Azkenean, ari batek vibratzeunean, gehiago mantentzen da, aizea baino, aizea azkarrago doa, eta azkarrago joaten da esango dugu. Jotzeko desberdina da, azkenean romantizmoko obrak eta horrela pianoekin gehiago jotzen dira, Chopin eta hori dena, jendeak ezautzeuna, adibidez organoekin ezingo litzateke jo.
Chopinen obrak, edo, esango izupa, bere garaieko hori. Fino ditukelako, edo... Ez, dialako idatzita. Doinu gehiago berdizkikelako, edo... Daolako idatzita hori, pianoan bere garaian zagon horrelako eklosio bat, emeretziaren mende biaren erdian, eta hor konposatu zialako. Eta organoa beste histori batzuk. Organoan joa daiteke gehiago, Bach eta barrokoko obrak, eta... Beste literatura bada, eta orduan bi adian etzat interesgarriak, eta... Baina beteko ipixka gehiago beste baino, esateko, honek potentzi gehiago zekako, honekin... Hori azkenean... Errexo izten hau transea, batzik. Hoi, Joseba, azkenean umeen artean aukeratzea bezala. Ja, aita o ama. Hoi da, aita o ama. O semia o alaba. Hoi da, exactamente. Eta orduan, bueno... Zeu zertako. Hori da, egunaren arabera. Hoi da, bai, egunaren arabera. Eta, bueno, gero egia da hori, organoekin aukera daukagula, izkiston instrumentoa jotzeko hemen, Gipuzkoan egia esan sorte handia daukagu, hori, organo romantiko... frantsesak ugari ditugu, hemen Donostiko Santa Marian, eta... Eta esate frantsesak, dala deitzitu, frantsesan etorritu? Ez, Frantzian egin daudelako. Bere garaian 19. mendean bazagon etxe bat oso ezaguna, Aristide Caballé Kol, eta azkenean gu mugan egonda eta hemengo musikari askok, Jose Juan Santesteban, bere garaian Sarriegi eta hau edanak ezta. Oie bazuten tratua jende frantsesarekin, eta organoak desente etorri zian beste aldetik ona, Gipuzkoara. Eta mantentzea gaur egun, eta hori izan detena, Usurbilen, eta Askoitian, eta baude, instrumentu ederrak. Guretzat pena, bakizu, Azpeitiaren txat Askoitira joan behar. Organo hona jotzera. Ez, esan sorte handia. Azkenean danon artian nite jau gauza hona. Hemen bakarrikan ino ezin egiritxik. Gipuzkoa danon artian, hoi da. Ondo. Eta lehen esan deken bezala, hasi itzala eta hor, en peligro extincionen bezala zitxola eta hor hasi itzala eta... Nola zio situazioa? Guain gaztek eta aztituk, organo jolek gehiago zeudek? Guain dela 20 urte baino? Guain dela 10 urte? Bueno, nola zio situazioa? Esan dizuten bezala, azkenean instrumentuak keukitzeak, emate izu horrelako zea bat, ezta? Betire ongo da aukera, jendea zehatzeko, sortzeko, eta hori adibidez Jose Luisek egin duen lan Azpeitian, benetan azpimarragarria, hor jendeak, esan eta azkenean 15 urteren bueltan, 20 bat ikasle izango zitun. Eta hori organoa zitzegin da, asko da. Eta Bergaran badago eskola bat, eta Andoainen ematea klaseak, eta... egia esan, gerturatzen zanen mundura, badago movimentua, eta... Hau dekau, Marka, guain Azpeitin, organuan, Azkoition duan, da surfista gehiago ziok organo jole baino, Exactamente. Hoi da, dana gorta eman da. Katxila, Mar, ona. Gero gaina Azpeitin adibidez, garai baten baseon organo... eraikuntza enpresa oso ezagun bat. OESA, bere garaian, Zezen Plaza inguruan, eta bere garaian izan zituen, 80 bat langile, hori 20. mende hasieran, da gero erdialdean, da gero itxi zuten, baina horre hontzan mugimendu handia, eta gero enpresa txiki batzu jarraitze dute, eta... Bueno, eta adibidez hemen Euskal Herri mailan edo, nutziok tradizioa handiena? Kunbergaituko iparraldea, Bizkaia alden, o... Gipuzkoan, ziok tradizio gehiena. Esan dizuan bezala, hor organo romantiko kolezio handiena, eta daukagu baita hemen, katedralean, hemen Donostin Artzainoen katedralean, estatuko organorik handiena. Benetan, Funtzionamentuan dagoen handiena. Gero beste bat bazen, Bartzelonan hor, Makba, museoa da, arte garaikideko museoa da, Bartzelonan, la sala oval edo ditzea, eta organoa bada, baina ez dago funtzionamentuan. Ura omentzen handina, baina hori, azkenean arazo teknikoak eta bain kieto parau. Ez que hori mantenimentuare harrak iberdile ez da, Gaztua izu herria. Eta leheno egon goituan profesionalak hori eramate zilenak, gaurre zaila egon goekela, ez da? Hori da, geota hori, profesionalizazioak geota zehago dago, hori, azkenean dialako lan oso teknikoak, espezifikoak, eta hemen adibidez, oain Donostian, Santa Marian, Koruko Santa Marian indan azkenengo obra handia, 6.000 euro. Joder. Horre, diru publikoarekin eta baina dia instrumentu oso komplejuak, eta hori egingo duen jendeare, geota gutxiago, eta hortxe. Eta hemen esan dira, hemen Gipuzkoan, buru belarrik gehiena zudek. Gero, estatu mailan, Espani mailan esan dek. Eta gero esan dek, honea Frantzitik anetortze dituela. Mundu mailan nunen dituko organo hauek, Europan dek, o kanpo duan bai ikusi Ameriketan basaudek? Bai, adibidez hor mitikoa Filadelfian badago Wanamaker organo handi bat. Hori, abioi bateko botoi guztia zela. Eta, gero, hori, asko Frantzian. Tradizio handia Frantzian, Alemanian, azkenean, potentzia izan dien lekutan, dirua ondan lekuan baitare, beti
hori ni biena nona izenean, oain ere baita instrumentu oso interesgarriak, eta bar. Bueno, han baita kontuatzen zera, ostra, etxean ere patrimonio daukagun, ez da? Biena joan da, esaten un, ondo, baina, ostra, hemen ere etxean ez gaudela kejatzeko, eta, ostra. Eta adibidez, ilusioan nuen emango zian, Filadelfiako hortan ikutu aldeko, segula. Olako leku berezin batien jo aldek. Ez, baina, bueno, ilusioa probatzeatik, bai, bestela, instrumentu bezala, ba hori, ez dakit, oin Notre Dame iriki da berriro, Parixen, dango instrumentua, San Sulpiz, Parixen baude bio-hiru organo dienak, mitikoak, baita kabaieko letxekoak. Ilusio ingo zigalan jotzia. Bai. Ona. Bueno, hemen inberdi unak, Listoakak, behizak, erre zanpatzeko, ingo jaunak aurrena pizkatola zanpatu. Haure, aproposadek, mikronda zenitia, egosten bade uretan, hau lehorro gelditzen dek, bestia ur gehiokin gelditzen dek. Ordu, ningo ekena egola, golpe bat eman, labanakin, da honea sartu. Eta gero, sardezkakin ningo deuna da, oitena zanpatu, bi arrautz gehituta eta gazta, bale? Piper pixkate bai botako zio, hola ikutu pixkate mateko, bale? Piperra, gatzare bai kargo hit pixkat, sosito ez gaituko ibiliko, ez da? Ez, bota. Sosito ez. Bisitasune. Ondo. Eta, gio, adibidez, Agustia, nun ibiltzez alde batetik bestea, oain ze egiten dek, organua gotzen, oia irakasle moduan? Irakasle moduan, oain Bilbon hain naiz, irakasle, konservatorioan. Eta gero baita jarraitze formatzen Toulouseen, Frantzian. Hori lehen esan duguna beti, tradizio frantxeza eta bar da beste. Aukera izan nun, bienatik etorrita, jarraitzeko pixkat ikasketekin. Bueno, gure munduan, inoiz eta bugatzen ikazten, beti da el eterno estudiante, esatean. Cuando más sabes, te das cuenta que sabes menos. Hoi da, exactamente. Egia. Zukalde neola gertatzek, gaina goen etorrituken, mundu guztitik etorrituken osagai guztik eta teknikakin eta historikin. Gatxiz la mar, inoiz bugatu ez. Eta haure holako zeo. Haure berdina, bai, Toulouseen, eta joegia zan guztua, noixa hemen joaten naiz, 2 astean behin, 3 astean behin. Eta hori, klase batzuk jaso, eta jarraitu pixkat formatzen, beste repertorio batzuk egin. Eta zenek emateizkikan klasea, zein degire irakaslea? Nire irakaslea hain da, Joan Tardibel, la organista frantxez bat, bere amata ustete Rusiarra eta ditula, eta bar, baino, frantxeza, beak Parisen ikasizun, da bar, gaztea da, nahiko gaztea, eta gustora, azkena baita ere beste ikuspuntua, beti, gure mundua, zukaldean itzane berdin, ez da nik ustetu, segun zein dan irakasle, maestrillo bagoitza bere... Claro, bere su librillo. Exactamente. Eta horre hongoitu teknikak, oerak, zeretara lotzea izo, zera desberdin zeudek jotzeko... Azkenean da, nik uste, zuk egin behar dezula pixkat, zure librilloa. Hauet danakin zehatu ikasi ondoren, zu pixkat egin behar dezu zure mundua. Azkenean baita ere, musika dena jotzen ez zaude, eroso ez da, estilo batzuk igual gehiago gustatzen ezkitzu, edo musika garaiki da, adibidez, gaur egun haindik kompositoreek idazte dute musika. Eta musika hori desberdina da, beste lan mota desigitze dut, eta jendea dago, horta, espezifikoki, horta dedikatzeana, gaur egungo musika. Edo beste batzuk, musika antigua, ez dakit, azkenean da, aukera pila, da zeuk zeure, zeure autua eta zeure... Ni beti ere dana zukaldea bideratzea, eta egia zan antzeko zerbait. Nik ere baitzen dia irakustea okenean, ire gustatzeik irakustea ire platerakin nola dituke, baina bakoitzen bere ikutu ematia. Bakoitzen bere tankeri, Bestela itek ematen fabrika baten aula lanian, enbede goxatzen da ire ikutu ematen historikai, ez da? Eta gaina hori da, nik ustete, aberazgarri ez da, bakoitzek eukitzie bere tankera eta bere pertsonaria, Dudi gabe. Eta zerren tankera hartuko, ze estilokin lotuko itzan? Nik gustatzen zait, batiz bat, esate dizut, oin irakaskuntzan da zina izen honetan, baina niretzat garrantzitsua da musikario jotzea, ez da? Eta orduan, gustatuko litzagenei proiektuak egiten jarraitzea, baina hori garazina akordeonistakin, da hor lehen ikusian bideoa, eta gero Peio Irigoyen txistulariakin badaukagu bikitzea bat, duo bat, biodi proiektua, organo eta txistukoa, eta bueno, udazkenean izan geha Italian eta Frantzian. Azkenean hori gustatzea, ez da saltzan ibiltzia, pixka probatzea, eta gero hori komplementatzea irakaskuntzakin, ondo. Zena baina, mantentzea jotzeko zea hori, ez da? Tarte hori, plaza ez galtzea. Publikoa eta... Etorri honean eta guain esku garbitu lazen. Hori da. Esku garbitu, jo pien nojo berdeketa. Exactamente. Gu esku beti, berota garbi. Berota garbi, ez da? Hori harra izan berik egia esan, egun bat tokatzea eta eskuak, hotzak eta lekuak. Gaina organo lekuak orgoian normalian nahiko hotzak izateituk, ez da? Ni normalin beti eskuek bero, Jende bat izatea, hola... Bai, batzuk hotza azkarena beti. Beti normalean, eta, bueno, ez dut uste, pianoatik eta denik, eta bestela, betitik... Bai, eskua beru askakela, eta...
Eskua eta berotza, bero. Biotza, bero. Biotza, bero, ona. Bueno, hemen ikusek, berezi jain di jaun, masa hori partikularra, Bai, hemen indi jau masatxo hau, dakala patata, arrautza eta gazta. Gio gatza eta piperra botaziot pixka, tola xosito zibiltzeko, baina oidek historia. Iko diona guain, hemen alko genitugun osagaiak sartu eta laberatu. Baina netena da pixka eta hau kurruskari gelditzia, bestela, azpila ez tekingo eta gero euste jaunian buskatu ingoek. Ingo jaunak pixka... Zabaldu, ezta? Zabaldu, pixka laben lehortu, kolore pixka hartzia, eta kolore horri hartzeunean, gero bai ja, osagaia botako eskio gainea, eta ingo deuna da, gainuntzeko osagaiekin laberatu. Eta hemen, honek, idek pizzan itxura hartzen, ez? Hau, mazien aldagarri bezala, beste gauza batzu biteko, beste erabatea, eta higa adibidez, ezin dunak ogila eta horako ikan jan, baitu, beste erabatea iteko, beste erabatea. Bueno, hau listo, hola dakau, hau labian sartuko deu, hau erraskara, eta bagoaz, bigarrengo erreportaia ikustea, hau, pixka gorritze zaigun, bitartean, guantxe gatoz bueltan. Bueno, eta asteko planifikazio hori errazteko, olako plantillatxo bat jartze baldin badegu, adibidez oskailuan zintzilik, igual lagundu dezake, ez? Eta hemen kontutan hartu beharko deguna da, lehen da bizi. Ze sartu behar dugu bai edo bai? Lekaleak, askotan astu dite zaigula, eta landare jatorriko proteina iturri ezinbestekoa da. Askotan arrain, aragi eta arrautza kontsumo askoz altuagoa izate da lekaleena baino, eta hauek zoragarriak dira eta beharrezkoak, eta gaina ekonomikoak. 3 aldiz minimo azaldu beharko diala lekaleak, barazki askokin kombinatuta adibidez. Erabil daitezke lasai asko, poteko, garbantzuak, barrunak, lentejak, modu azkar batean eta praktiko batean prestatu alizateko eta barneratu alizateko horren zoragarria dan elikagai hau. Bestalde, aragi kontsumoa, ez? Gure gizartean aragi pila bat kontsumitze dugu. Adibidez, lekale platerka bat lehenengo jatea eta gero xerra bat edo aragi razio bat gehiago izango litzateke, gure kontsumo egoki baterako. Orduan, aragia bai da, pixkat murriztu behar deun kontsumo bat, gaixotasun ezberdinekin erlazionatze dalako. Eta batez ere, aragi gorrilla 2 astean behin kontsumitu beharko genukela maksimo. Orduan, priorizatu behar ditugu, oiaskoa, untxia, indioiarra bezalako aragiak. Hortaz aparte, arrainak, hemen ere dieta kulturan oso kriminalizatuta egon dira arrain urdinak, gantz portzentai altugoa dakatelako, baina etzan kontutan hartzen gantz hori zoragarria dela osasuneako, eta batez ere arrain urdi espezie txikiak, hemen jarri ditugun bezala adibidez sardinak edo berdela, edo izokina izan daiteke, edo txitxarrua, holako aukerak omega 3tan oso aberatsak diala eta hori gure osasun kardiobaskularrako ezinbestekoa dela. Orduan, hemen planifikazioa hueltatuz, minimo astian beste 3 aldiz azaldu beharko litzateke arraina, eta horietatik minimo 1-2 arrain urdina izan beharko liatekela. Eta bestalde, arrautzak, ez? Arrautzak ere urte askotan zehar kriminalizatuta egon dira pentsatzezalako kolesterol maila igotzezula, baina ikusi da ez, eta gaina oso elikagai nutritibo, asegarria dela, arrautzak kontsumitu daitezke lasaitasunakin. Eta kaltzio iturriak aipatuz, askotan pentsatu izan da, esnekiak ezinbestekoak diala, baina berez ez dago elikagai taldeik ezinbestekoa izango litzatekena, baizik eta nutriente ezinbestekoak, Orduan, esnekia kontsumitzez baldin baditut, arrazoi ezberdinagatik izan daiteke, kaltzio iturri hori nundik eskuratu dezaket. Landare jatorriko elikagaiek, adibidez hosto berdeko barazkiak, sojak, fruitu lehorrak, almendrak eta bai dakate kaltzio iturri nahiko. Orduan, kontutan izan beharko dut, esnekiak hartzez baditut, elikagai hauen kontsumoa areagatu beharko dutela. Gaurkoan gako batzuk eman dizkizuet asteko planifikazio hori hobeto antolatzeko, eta orain zuen txanda da hauek martxan jartzea. Edozein zalantza izanez gero, Elika eskolan gaude, zuen zalantza guzti horiek argitzeko prest. Eskerrik asko, eta aurren arte. Hau, Paione, eta mi esker zure aholkuengatik. Eta egia esan, danok martxan jarri behar gara, Egia esan, urte berritea, txukun ibili behar gara. Eta ze garrantzitsua dan, ondo elikatzia, indartsu duteko.
Bezarka da hondi bat, eta jarraituela, guda noi aholkuk ematen. Bueno, gurean jarraituko dugu, patatatea dugu hemen, guain, osagai guzti gainen jarriko ditut, eta laberatu ingo dugu. Oso ondo. Eta bestalde, hemen ja infusio egin deunana, hemen garagardo gurinonena, bitu zeitxura dakan, gauza ja, ezin hobia. Ingo deuna da, esnegain pixka eta arrotu, gero, edalontzin jartzen deunean, gainean goiaraka jartzeko esnegainana. Ezken hori gutu, Eta hori, euk arrotuko jak, bale? Bale. Bale, behitu, hemen, nik uste lehen esan igual azurre pixka bota berretela, baina nola honek karamelo badakan, gio karamelo pixka botako joan gainetikan, ingo duna Ja, da. dexente, Esnia bota, arrotu eta listo. Erdi jakin nahiko esangoek, bale? Bi edalontzi perpatuko ditugu eta geho gehokua. Bale, emango izuten hemen. Hemen, honekin emango jokola, bale? Eta hemen, esnia arrotzeko garaian, esne gaina, jende azte bueltaka, eta bueltaka azten baitu... Mareau. Mareau, ite jo, mareau. Eta etxu, aizia sartzen. Ikustek hemen, hola itekenia, burbuliak sartzeitu barroa. Orduan, inberdek, barroa sartu, bale? Burbuliak sortu berdizkio tope, bale? Venga, eta beti izateit, aurrena eskomuturakin, nekatze izenian sorbaldakin, eta nekatze izenian gorpuntakin, bale? Eta goia eskuz aldatzek, bale? Venga, ete kontu. Hemen, botako etena da, nik, gazta krematua, eta olio virginakin da gatza eta piperrakin indeten nasketa, hau botako dugu tomatia izango balitz bezala. Eta gero, osai guzti gainen, eta labea sartuko dugu. Bueno, eta aldi berin kontatu berezkiak, irakasle bezala esan dikiran, baina gero bi proiektu ere euskala, ez da? Txistu gole batekin ibiltzeiz eta beste batekin eba, ez da? Hoi da, nola izena die? Lehen aipatu bezala hor musikenen ganbera musika eta ite genunean, zautu nun peio irigoien, txistulari irundarra, oain gaur egun Bilboko txistulari banda, da hor da bil, eta bueno, artista hutsa, eta arekin osatu genuen Biodi proiektua. Biodi? Biodi, hori da. Zer edik esan Biodi? Ba hoxe, azkenean bi odi, ba odiak, dira gure instrumentuak, bai txistua eta bai organoak 1000 odi ditu, baina bueno, nahi izan genuen jartzea bi odi horiek parean, ez da? Ba, organoaren odia eta txistuaren. Eta orduan, ba, daukagu proiektu hori, egiten duguna hori repertorio pixkatanetik, lan barrokoak, gaur egungo zenbait kompozizio ere bai, eta bueno, hor gabiltza azkenengo urtetan, ba, nahiko gure muge zaratagore zabaltzen. Azaroan Katalunian izan ginean, irailean Italia aldean, Piamontean, pare bat kontzertu, eta bain ere, ba, urte berrian baitugu, Andaluzian, Jerezera goaz, martxoan, eta... Hemen ebai? Hemen ebai, bai, Gabon... Zertenean, igual errezetatzetu batutan kanpoan etxia, baina... Hemen ere bai, hori, azkenean, hemengo plaza ugari ja ikutu ditugu, eta hori, oin gaude pixkatu hori. Zaiatzen pixkan mugetatik garatago bateatzen, baina hemen egin ditugu, ba, hori, azkena gaurretan lezakan adibidez, eta... Bai, leku desentetan. Eta bestea, beste proiektua da, Ezust duo, jarri genuen izena, eta hori garazi nabazekin akordeoian, eta hau da akordeoia eta pianoa. Eta hau ere sortu zan pixka baitaren musikenetik, biok ezagutze gina, da horrela, eta zehon horrelako lehiaketa interno bat, ba pixkat kontzertu batzuk eta inbertzituztela, eta beti hauken horrelako gogo bat, garazi eta bioz, garazire, usan solotarra, artista, bizkaitarra, eta arke basun horrelako gogo bat, pianoa eta zeakin akordeakin zerbait egiteko, eta hor, lehen ikusi dan Astor Piazzolaren Estaciones Porteñas, eta gero baita ere zenbait soinu banda, Amelie Jantiersen, eta horrelako gauza, pixkat. Eta jakiteko, nundikan noa ibiliko zaten, ez dakit sare sozialetan, onun aldi autopatu? Bai, bai proiektu bateko eta bai bestekoak, bideo bat ditugu YouTubeen, nahiko, egia izan bideo txukunak, eta saiatu ginen hori Biodi proiektuarekin baita ere, ordura arte 2018an hasi ginen, eta bideoa dira 2022koak edo. Zoran, 4 urte horietan egindako lana nahi genuen biltzea pixka bat txukun, eta oran bai Debako elizan zan bat, eta beste askoitian, bi instrumentu desberdin, bat hola neo-barrokoa eta beste romantikoa, eta horrein genuen grabaketa batzuk, eta YouTubeen itota daude. Eta gero baita ere Ezust horrekin, Azpeitiko kulturaz kooperatiba bain zizkiun baita ere horrelako bideo batzuk eta bar, eta bain gaude prestatzen zearekin, Ezust horrekin eta Maite López Laseras idazlea da, eta hor, ia zein genuen emanaldi hola poetiko musikal bat, Amarima izan eduna, zenbait poetek eta amatasunari buruz eta idatzi zuzten poemekin eta bar, eta hori egin genuen iaz, Azpeitian, hor udako musika printzak edo ziklo antolatzen dugu, eta bain nahi dugu pixkat hori esportatzea beste zenbait lekutara. Eta prestatuko dugu 2008-erako hori teaser moduko bat, eta pixkat... Eta hori dana, nola jarraituko zaituztegu sare sozialetan, nola topatu dugu? Bai, sare sozialetan, ni bat izan Twitteren hiltzen naiz, Instagramen... Sei zenpetan. Ignacio Arakistain nerea, eta hor nik juten naiz nire proiektuak eta kokatzen, eta gero garazik bere
bere zeatikan, bere Instagrametikan, Peio gere beretikan, eta bueno, pixka bat denetikan. Vale. Taldiak ez daka bere Instagrama, baizik eta zuen personaletikan jakudatzen ez dut. Oain arte ez dugu egin, porque azkena esatizute. Gauza batekin da bestekin, bideoen egin genuen, da gero egia esan, ondo juntza egunez, orain arte esatu gara, esatu geure sare sozial propioekin, ondo. Aurrea, bai, bestela gero besteak kuidatu, eta gero alimentatu imiar dituk, eta gero lan amatik, eta... Hori da beste lan bat, nahiko lan, musika prestatzen, eta betxo txiki bat engotatu zitxean, usteak, pailazoekin nola ze sortuta bai eukala, ez da? Zer deko izazki, kontatu dugu? Izan zen duten hemen, Ekaintxou eta kompainia. Garai baten, guk egiten genuen, esan izutana, 7 urtekin pianoa eta da gero baita ere, hasi nintzen antzerkian, alaitzo alaizolarekin azpeitian, eta garai hartan, ekain izautzen nuen beti da nik, gugea kale berdinekoak, eta beti jolasten parkean da beti geneukan hori, beti paiazokeria, eta beti antzerkirako joera, beti publikoa nahi. Norbaite beti txaloitea. Norbaitera karri gaina. Gu beti hori nahi genuen, beti txaloitea norbaitek. Hola hasi gina alaitzo-laizolagin azpeitian, antzerki ikastaro batzu bezala, eta gero handikan, nik hau jozoa ez da gitezetan gera. Hori haide garrotzen, bai. Ikusten ja ez digula ura bezala, ez da? Ja ez da gain hori hartuko baino. Sartu jok, hola, aizia, bildurri gabe, aizia. Vale. Baina, segi, aiziatu. Baina gaina, guain, gehien hau kostatzeko, guain deitze como nata semi-montada, erdi arrotuta. Eta guain hau jarraitze genian, segundu baten arrotu ingozeik, segundu baten, ikusiko ez. Bueno, eta orduan kontua da, geho garai baten, gure eskolan, esan ziduten umentzak, egun batean, zatik izte zute zuek antzerkian hiltze zaten, oie, zehose montatzen. Eta gu segituan, esan, ostia, ekaine malabarak, ni pianoa egin zerbait jo, beste pare batek beste zerbait egin da, pailazoak. Eta hola taldetxoa sortu genuen, bere gara, gu, 15 urtekin, Usa zana, erabat, inosentegi. Eta hortxe, 3 urtean ebili gina, bueltaka, esan, herri txikitan, eta emanaldiak eskaintzen, eta, gozatzen izugarri. Zer beti hori, gure mundua zan, itxirri mirriren kantak, Piritx eta Porrotxen sketxak, eta hori, beti mamatuta txikitatik, eta gure frikada horitatik, ateak zan, taldetxo bat, gero ia da, utzi behar izan genula, pero azkena utza bere mundua. Bate ikastea joate dela dantzertira, beste ekainaz izan baita ere zirkoko historiakin, eta neu kanpora baita, eta... Baina urte batzuk... Baina elkartzen, ez zuko goe bat egunen baltan elkartu eta hor paiasokeri batzukin, eta uno... Beti normalean... Esate izu, geota zaiagoa da, porque azkenean bagoitza bere errutina, baina juntatze gainean beti da, parrerako eta ostra. Hori, garai hartako anekdotak eta... Azkenean plaza desiente ikutu genitun, eta askotan zan, geure gurasoek eman da, gau haindik karretik gabe, gu 16 urtekin da bar, eta, aseatu hor bazeon lokal bat azpeitin, antzerki taldeak izate zituen, telak eta batzeko estenatokia montatzeko, eta hori guztiak kargatu, kotxean, joan, hori izan, pixkat, lehengo titiriteroen usai hori pixka bat, eta, ostra, ondo pasatzen genuen. Bertu zaiziten ize gaztia, ez da? Ez kontatzen irurogei urte eukiko baituan bezala, ez da? Zenbat urte ezkak? Otaxei, baina, karo. Pailazo historia betatik pasatu da, 10 urte igual. Tonto, karo, eske... Pailazoana, piranuana, praktian, atzerrian ikasten, gero honea. Horiak gauza hoiana pasadit hartien, eta oin berriz honea etorri gala, zerbait inberko du berriro, ekainekin da juntauta. Aurre mati Joseba zuki, porque nik... Ja eskerre eskubi... Nata astintzen. Ja indek ukalondua, zorbalda, eta nahi nekatu. Baina ikusiak... Guain hau edana zaitu, ber. Ikusiak segor puta ideken hartzen. Eta hau, guain, kontu zibili zaitezte beti ez negainak. Ja, puntua da, bere puntu hartzeuna, eta puntu horretatik pasatzen bagaituk, mostuitek. Hau mostekenian bakaldak izagertatzean. Zer gertatzea. Hau mostutzekenian, ez negainan mostutzekenian, iten de gurina. Ateatzek, zuelu alde batetik, mostuitek, eta hor gurina gelditzenek, hola, sorten de gurina. Orduan, konto zibiliza ditezte, eta arrotzen azte zetenian, eta ikusten bazue, mostutzen nahi dela, ja behandu zabiltza. Mostu hori baino lehenuo, ja, utxin berdio, eta hau ja, gorputza errakala, ingo duguna da hemen gainean. Ez ne gainean jarri pixkat, gio gainetikan karamelo eta kanela, baina hemen egon gogea pixkaten zai, zeatik ganin bihar deuna da, hoi, gainerratzi etxoin, eta guantxateko dugu kanpoa, eta platera eratuko dugu. Beitu, gaurko pizza berezionek, ze itxura hartu digun, Ea rain dugu hor, gaurkoan ebai. Eta guain bagoaz, edalontzi berezi hau bukatzea. Bale, hemen ez negaina, ez oso arrotuta, bere puntxuan. Bale.
Bueno, eta, egun hauetan, tope, biliko zatea azpeiti alden, ezta? Dana, Bai, prepatu eta ukiko zu, ezta? Tambor festa prestatzen. Bai, hor txentxai ukin da bar, eta izango goz, azpeitiko urteko lehengo festa. Eta izan Donostitik ekarritako da, baina azpeitin eman izen dio gure tokie, eta ni ustez baita ere... Tokia eta eharra gainera, eundokua. Jende asko parte hartzeu, eta beti da momentua, azkenin komunidade egiteko, eta azpeitiar guztiok elkartzeko momentu bat izatea, eta izango goz. Horrei heldu. Tiganeko askotan genolako gauzak eta galtzen dituk, eta ze garrantzitsuak genez, eta olako egunak, eta herria elkarrekin egotia, eta danok bat gaitu gazkenien, hori herri sentipen hori pixkaz baitare auspotzeko, eta askotan bizilagunekin, eta eotetzean jendikin, pixka baitare juntatzeko, eta ikusteko hori aurpegi alaitxuek, eta... Zeiten dezu, festa hundila, tamborra bai, baina gero ze afaial, kuadrilla arte, mazkaia, nola moldatzen zeate. Normalin izetea hori, emeretzilen bezperan, helduen tamborra da nagusia, otamar taldekin eta gara, bakoitxe bere taldekin eta faltzeu, eta amarretan puntuen, ja, tamborradak ateatzea, eta kaletako buelta, eta gero plazan amabitan, martxa batzuk eta jo. Eta gero hurrengo egunin izatea goizin tamborrada bat, zezena, noski, sogamuturre, eta gero humien tamborrada die, eta egun guztiko plana. Betiko alako festa ondo pasa, eta ez pasa, txintxo ibili, Beha, Joseba, Jose Ignacio jauna, eskerrik asko, eta... Placer bat. Egon gobea lagunak, agur. Aio.